gure pekatuak misterio santuak behar bezala ospatuak izateko. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna, erruki dakikula jainko guzti zantzua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzara betiko bizitzara. Haintza zeruetan jangoikoari, eta batean gurean areko gogo gizakiei. Hain handi eta eder zaitugulako, gorazu, berikatu dazu, gorespe zuri, hauspe zagur eskerrak zuri. Jainko jauna zeruko errege, jangoiko aita duztia duna. Jauna seme bakar Jesu Kristo, jainko jauna, jainkoaren bidotz aitaren seme. Zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Zuk entzen dezu munduko pekatua, entzun gure dira. Aitaren eskuinaldean jarririk zaudezu, erruki jauna. Zu bakarrik santua, zu bakarrik jauna, zu bakarrik goi-goikoa Jesu Kristo, Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argitan. Amen. Egin dezagun otoituz. Jainko jauna, urtero pozten gaituzu gure erospenaren itxaropenaz. Iguzu salbatzaile bezala pozik hartzen dugun zure seme maitea, beturrik gabe ikus dezagula, epaile bezala etorriko denean. Zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko tarrege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Isaias profetaren liburutik, Sionen maitez ez naiz isilduko, Jerusalenen maitez ez naiz geldi egongo, haren zuzentasuna diztira bezala argituko den arte, haren salvamena zuzia bezala piztuko den arte. Ikusiko dute herriek zure zuzentasuna, erregeek zure ospea, izen berria ezarriko zaizu, jaunaren ahoak emana. Koroi eder izango zera jaunaren eskuan, errege gurestu zure jainkoaren eskuan. Ez dizute berriz deituko utzia, ez da zure lurraldeari ere ondamendia. Nere atsegina deituko dizute zuri, eta senarduna zure lurraldeari. Atsegin izango baitu zure jaunak, eta senarduna izango da zure lurraldea. Mutil gaztea neskatxarekin ezkontzen den bezala, zure eraikilea zurekin ezkonduko da. Senarrak emaztearekin hartzen duen poza, zurekin hartuko du zure jainkoak. Jaunak esana. Kanta jaunari, lur guztiak, egina gaizu, haren naia. Zoazten pozikaren gana, gora eta gora mari kanta. Kanta jaunari, lur guztiak, egina gaizu, haren naia. Apostoluen eginetatik, egun haietan Paulo Pisidiako Antiokiara iritsi zen, eta hango sinagogan zurtiturik, eta isiltzeko keinu eginda honela hitz egin zien. Israeldarrok eta jainkoaren beldur zeratenok, entzun, Israel herri honen jainkoak gure aurrekoak aukeratu zituen, eta herria ugaritu zuen. Egipton arrotz zirelarik, eta bere besoaren indar handiaz atera zituen handik. Hau kenduta, David eman zien errege, harentzat aitormen hau eginez. Arkitu dut David, Jeseren semea, nire gogoko gizona, nire agindu guztiak beteko dituena. Hitzemana zeukanez, honen azitik atera zion jainkoak Israeli salbatzailea. Jesus, berau etorri baino lehen,
Joanek bihotz berritzeko bataioa otsegin zion Israel herri osoari, eta bere bizia bukatzera zihoanean, honela zioen Joanek, ez naiz ni zuek uste duzuena, badator nire ondoren beste bat, eta ni enaiz inor, haren oinetakoak askatzeko ere, jaunak esana. Aleluia. Jesucristoren jaiotza honela gertatu zen. Jesusen ama Maria, Joserekin hizkuntzeko hitzemana zegoelarik, elkarrekin bizi izan baino lehen, haurdun hartutu zen Espiritu Santuaren egitez. Haren sena Jose gizon zintzoa baizen, eta ez baizuen bere emaztea salatu nahi, isilka utzi eta joatea erabaki zuen. Baina asmo hori gogoan zerabilkiela, jangoikoaren engerua ametxetan azaldu zitzaion eta esan zion. Daviden seme Jose, ez izan beldurrik, Maria zure emaztea etxean hartzeko. Saberean daraman aurra Espiritu Santuaren gandik baidator. Semea izango du, eta zuk Jesus ezarriko diozu izen. Horrek salbatuko gaitu bere herria pekatuetatik. Guzti hau gertatu zen, jaunak profetaren ahoz esandakoa bete zedin. Begira, Virginiak Saberean sortu eta semea izango du, eta Emmanuel ezarriko diote izen, hau da, jangoikoa gurekin. Jose, lotatik esnatu zenean, jaunaren engeruak agindu bezala egin zuen, eta bere etxean hartu zuen emaztea, eta elkarrekin hartu emanik izan gabe, Mariak semea izan zuen, eta Jose, Jesus ezarri zion izen, jaunak esana. Kristauontzako garrantzi handiko festa dugu gaurkoa. Esan genezake, egindako bagino halako listado bat importantena dugu gabe, guretzako piztu bera da, Paskoa. Baina, bigarren importantena, inongo dudarik gabe gaurkoa dugu, Jesusen jaiotza. Halako garrantzia dutelako, bai, gizartearen aldetik, historian esan genezake, Jesusen jaiotzak halako itzal berezia izan duela. Mundu gehienean erabiltzen dugun egutegia, hain zuzen ere, Jesusen jaiotzean oinarritua dago. Bera jaio horretik eta bera jaio ondoren. Ez da egutegi bakarra, bada beste batzuk, baina baita egutegirik edatuena zabalduena duxe dugu. Horrek ulertzen ematen digu Jesusen jaiotzak zen horako garrantzia izan duen munduan. Baina guretzako kristauontzako ez da hori bakarrik. Ez da bakarrik, halako fetxa seinalatu bat, beste gertakizun historikoak bezala gogoan hartzen duguna. Guretzako are gehiago da. Hortaz aparte ere, guretzako bizirik dagoen norbaiten jaiotzaren eguna delako. Urtebetetze bat ospatzen dugun bezala, Jesusen jaiotza ere urteero gogoan hartzen dugu. Eta saiatzen dira horregatik gaurko egunez gure berekiko maitasuna, adiskidetasuna, egiazkoagoa, handiagoa, sakonagoa izan dadin. Hoxe eskatzen diogu bere urtero bere jaiotza ospatzean hala izan dadila. Hoxe da eskatzen dioguna Jesusi bihotz-bihotzetik. Guk kristauok gaurko egun honi halako garrantzia eman izan diogu edo eman izan zaio hainbeste eta hainbeste urtetan, modu askotara, tradizio ederrak, baita ere liturgiak, esan genezake, liturgiak baditu irunezan gaurko egunez, oain bezpera arratsaldeko ospatzen ari gera, gero egoten da baita ere gabernikoa, oiarren meza, eta gero bihar lau meza bakatu goizeko meza, eta gero bihar eguneko meza, lau meza ezberdin liturgikoki, bat entzute egin askira, baina esan duke lau daude liturgikoki, eta horrek ere ulertzen ematen digu zen horako
momentu berezia dugun Jesusen jaiotzan. Guk Jesus ikustean sinisten dugu Jainko semea dela kristauok goitxeta, esan genezake kristau izatearen muina sinistea bintzat fedearen aldetik. Eta batez ere ikusten dugu halako jainko bat, lehenengo mentalidade zaharrean beti jangoikoa norbait izugarria bezala konsideratzen zen, bildurgarria, ikara sentiarazten zuena. Horregatik, herri primitibo asko aukeratzen zituen halako abere fuarteak, zezenak edo podridoak edo jainkoa irudikatzeko. Kristautasunean Jesusek bestelako aurpegi erakutsi nahi digu. Jangoikoaren beste esan genezake edo benetako izaera erakutsi nahi digu. Eta ikusten dugu bez norbait izugarria baizik eta hautxo jaiogarri bat. Eta hautxo jaiogarri batek ez digu ikararik sentiarazi nahi, maitasuna baizik. Horregatik, gaurko festa honek halako hunkigarritasun hori dauke, ikusten bai dugu jangoikoa oso gertukoa. Hau jaio txikilari bat hoxe da jangoikoa. Eta nahi du maita ezan da. Ez da konformatzen guk adoratu edo serbitu egitearekin bakarra. Baizik eta nahi du maita ezan da. Bere adiskideak izaten saia gaitezela. Eta honekin bukatuko dut, berak erakutsi digun bezala eta berak maitatu gaituen bezala guk ere elkar maita ezan da. Sinisten dut jangoiko aita guztidun zeru lurren egilea. Sinisten dut haren seme bakar Jesu Kristo gure jauna, Espiritu Santuaren egitez eta Andre Maria Virginiagatik jaio zena. Pontzio Pilatoren menpean ekatua, gurutzean iltzatua, ila eta obiratua izan zena. Infernuetara jaitsi eta hirugarren egunean hilen artetik piztu zena. Zeruetara igo eta jangoiko ital guztidunaren eskuinaldean jarririk dagoena. Handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santo Katolikoa, Santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizitza. Eta gure eskariak ere egingo ditugu, eskatuko diogu bereziki Jesus jaio berriari pakea. Mundu osoan pakea nagusi izan dadila. Gure bihotzetan, gure herrian, mundu zabalean dauden gerrak, gorrotoak, gatazkak, danak bukatu daitezela, pakea eta justizia nagusitu daitezela. Eska dezaiogun jaunari. Eska dezaiogun jaunari. Ezu jauna, gure
santu hauen maitasunik handienaz ospa ditzagula Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen honai eta beti zuri eskerrak ematea, jauna aita guztiz santu, jangoikoa guztidun beti ereko horri. Gizon egin den hitzaren misterioan, zure aintzaren argi berria sortu da gure bihotzetan, eta orain jainkoa agerian ezagutzen dugularik, berak eramaten gaitu ageri ez direnak maitatzera. Horregatik, aingero eta goiengeroekin eta zeruko talde guztiekin, zure aintzari goratzarre hau beti eta beti abesten diogu. Kanta ezagun santu egizkizu badago gindako hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz burutzera zihoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik, hau nire gorputza data zuentzat emango dena. Afalondua berdin kalizaturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio kontatik, hau nire odolaren kalizatatan, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire horrengarri. Hau da, sinismenaren misterioa, eta piztu zera duena. Horregatik jauna zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ongia eta salamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean, zure sarbitzari onartu gaituzulako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin ditzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure elizan. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna bizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak, anitzazuz gure aurpegiaren argitan. Errokizak izkinguaren guztion betiko bizitza iritsi dezagun. Jangoikoaren Ama Maria Dolaksoarekin, San Jose bete senarrekin, apostolu santuekin eta gizadi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gure zitzagun Jesu Kristo zure senidearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan zuri aita jangoikoa guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta hiltza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak, aginduta erakutsiaren jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita zeruetan zehara, santu izan bere izena.
etor begi zure erreginoa, egin begi zure naia zerua bezala gurean ere. Emaitzu gaur egunotako horia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zortunei barkatzen ditugunez gero, eta ez gure taldea baina atera gaitzazu ezetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik emai guztu pakea gure egunotan, zure errukiari eskarpekatutik garbi bizi gaitezen eta estuadietan sendo betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailean noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna zure esana da apostoluei pakea uzten dizuen bere pakea ematen, begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa bezala eman duzu elizari pakea eman batasuna, errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin. Eman duzue pakea ekarri. Maitasuna, pakearen bideakera, eskaintzeko nator esku ematera. Elkarturik gaudenean, jaunaren aurrean, berdin izan behar dugu kalean. Maitasuna, pakearekin batera, eskaintzeko nator esku ematera. Hona hemen jandoikoaren Osana munduko pekatua kentzen duena zoriontsuak jaunaren mainatituak. Jauna, ni Gure bideko, gurekin gauna, oraino dugu hitz egin. Heldu da gaua, iluna, gurekin egon, gurekin. Zertaz mintzotzinen, bihotzinun, ibili-zola, bihotzinun. Ara Jerusalenen, herenegun Jesus hilera, herenegun. Gurekin egon, gurekin jauna, oraino dugu hitz egin. Heldu da gaua, ilun iluna, gurekin egon, gurekin. Egin dezagun otoitz. Sakramentu honetan, jan edari santuak eman dizkiguzu jauna, zure semearen jaiotza ospatuz, indar berri gaitezela Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, anak, erriononak, masaitzazuela, eta predikazio eman, gero Jesu ez ondik musu emate igual gehiagin izango da, baina igual burukin, bakoitzak nahi dut esan. Jauna zuekin, Nedenka zaitzatela jainko guziaduna, gaitak eta semenak eta Espiritu Santuak zoazte,
jaunaren bakean.